bere mendean. Inor ez da profeta bere mendean. Berriz etorri naiz pentsamentura, eta Andre alabik ezpanu, pozik hilen nintzateke. Nire esanak kontsidera ditzan Euskal Herriak. Gabon, ongi etorriak Gabriel Arestiren egunontara. Arkaiteztio haiez gure poeta eta bertsolarien ahotsa entzungo duzue, Gabriel Arestiren poemak irakurriz eta kantatuz. Nire aldetik, egia esan hor adiskide handi badakat eta esan diot esken dut zala hitzaldi honeri oso izenburu erakargarria jarri, Euskaltzendiko Gabriel Aresti ondarea. Baina saiatuko naz erakargarri egiten hitzalditxua. Hasi behar dut esker onak emanez jente askori, eta gero hasiko naz esaten zer den ondare hori. Lehenengo tamen Josu Olabarriari, Euskaltzaindiko artxibategiko arduraduna izan zenari, gaur azalduko dudan guztiaren pistak emoz zizkidalako. 3 adiskide aipatu behar ditut orain, Aitor Arakistain, nerekin lan ikaragarri handia egin duelako, gaur aurkezten dodan hau. Aurrera Eroateko, Naieli Barrolak, bere irudiekin lagundu nauelako lan hontan, Sebas García Trujillo. Sebas García Trujillok mesede handia aiostan, segia esan Josu Olabarriak esan zigunean zer egoan Euskaltzaindian Arestiren barria zena, berak itxi egin nau, hau ikertzen eta aurrera eramaten. Oier San Martini bere aitari buruzko informazioa handia emotearren, Arestiren familiari noski baimenak emotearren eta Euskaltzaindiari ondare hau gorde duelako. Zer da ondare hori? Zer da Euskaltzaindiko Gabriel Arestiren ondarea? Bueno, hori da poetak utzitako aztarna dokumentala Euskaltzaindian gorde dena. Dokumentu desberdinak dira, oso diferentiak euren artean, eta gaurko hitzaldiaren muina izango dena, biografirako bide zenbait momenturako bide berriak eskaintzen dituen ondare bat da. Datu berriak dago zor, eta datu horiek azalduko ditut nire neurrian gaurko gabonetan. Hau, martxan dagoen ikerketa baten frutu da, esan nahi da, beti maila akademikoan badakigu noiz hasten garan, baina ez dakigu noiz argitaratuko ditugun gauzak, eta egia esateko ez dakigu noiz argitaratuko den kontua. Ondarea, egia esateko dokumentu desberdinak dira. Badira gutun komertzialak, adibidez, Sueziako unibertsitate batek eskatzen dio Euskaltzaindiari liburu batzuk, eta gutuna inglesez dago. Euskaltzaindiak Gabriel Arestiri eskatzen dio gutun hori itzultzeko eta erantzuteko. Badire, adibidez, lehiaketan egindako botuak. Hona hemen, 1964an, Lizardi saria, ebasteko orduan, Gabriel Arestik idazkari moduan egindako akta. Kasu hortan, Arestik botua eman eta ganera agiria ere idatzi zuen. Badira ohar desberdinak, oso diferenteak, gero ikusiko ditugunez, eta badira gutunak. Eta gutunetan informazio handia dago, laster, azalduko dudan moduan, Arestiren berriro, biografian zertzelatzu batzuk azaltzeko. Angel Zelaieta gure artean dago, eta Angel Zelaietak Arestiren biografia handia egin zuen, eta enoa inundik inora haren lana aldatzera. Elementu batzuk, datutxu batzuk eskainiko ditut gaur, baina uste dut datu batzuk barriak izango direla. Ikusten dozuenez, 1963 urteko Lizardi saria Arestik irabazi zuen, Harri eta Herri liburuaren bidez, eta 1964an Maiko bezala agertzen da, eta Maiko bakarrik ez, idazkari moduan baita ere. Kasu hortan, 1964ko Lizardi saria Antonio Bilbao monasteriok, morgakoak, irabazten dau, Loren Zukatza deitutako liburuarekin.
bigarren geratzen da Jon Aiartza, eta hirugarrenez Bitoriano Gandiaga, gure poeta ezaguna. Ondarearen artean, esaten izuen, ohartxu batzuk badagoz. Adibidez, ohar hau, Gabriel Arestiren eskuz idatzita, ez da beste munduko ohar bat, bakarrik aipatzen dau, informazioa eskatzen duela, Euskaltzaindiak eratu duela lehiaketa bat, eta lehiaketa hortan parte hartu nahi duela 1954ko lan batzuk prest ditu eta lehiaketetarako prestatzeko moduan ditu. Gutuna gazteleraz dago, eta gutuna interesgarria da 1954ko datu, dokumentu gitxi ezagutzen ditugu Arestirenak. Hori da ondarea, pixka bat, adibidetxu batzuk eman dutzu edaz, baina gaurko hitzaldiaren muina izango da hor gordetzen den gutuneria, hor dagozen gutunak. Eta gutunetan, azaldu nahi nituzke Arestiren biografiara etorriaz, 3 lotura mota. Adeitsua, Juan San Martinekin izan zuena, garratza, Mikel Arruza jaunarekin izan zuena, eta neurri batetan neutroa eta lanekoa Euskaltzaindiarekin oro har izan zuena. Mesa. Kexa. Gizona pobre edo aberats, beti dabil afanean, bizi modua galtzen duela, alferrikako lanean. Posata mina berdin diola, barauan eta janean, ez dakiela zer den mundutik, sakabanatzen danean. Promesa. Enaiz kexatu nire denboran, ez dut egundo esan ai, zeru azpiko aldian ez dut, inoren kalte izan nahi. Urbildu behar natzaie bide, zuzenetik doazenai, sufritzen duen gizonarekin, gertatu behar nahi zanai. Lau Gorazarre. Orain 100 urte jaio ziren gizonak. Lekeition Azkue. Ondarroan Agirre, Abandon, Arana, Bilbon, Unamuno. Zuek ohoratu duzue Bizkaia. Zuek ekarri duzue onera. Lur tormentatu honetara. Argi pixka bat. Esplikatu duzue haizea. Esan duzue egia. Orain guk isiltzen dugun egia. Ondarroako Domeniko Agirre, Txomin Zelaia, ongi kantatu zenuen itsasoko gezala eta lurreko garoa. Eskerrik asko. Zazpikarriketako Mikel, Unamuno eta Jugo, ederki maitatu zenituen bilur. Komunio batera ekarri nahi izan zenituen, Kantabria eta Gaztela. Eskerrik asko. Lekeitioko Piztuera, Resurrección de Azkue, hizkuntzaren oinarriak aztertu zenituen. Eskerrik asko. Sabino Polikarpo, Abandoko, Kantabria zaharrari eman zenion itxura berri bat. Euskal Herri maitagarriari beste kutsu berri eta indartsuago bat. Eskerrik asko. Baina nik orain 100 urte iragan den orduan, zuen oroitzapena hartzen dut eskuartean, nire poesiaren hegaletan jasotzen dut, eta ingude baten gainean jarririk esperantzaren mailuarekin apurtzen dut.
ankerki, zuen gorazarre gogor hori gizonaren probetsuan gertadadin hemen. Bueno, jakina da, Gabriel Aresti eta Juan San Martinen artean adiskidentza handia egon zala. Dakizu moduan baita ere Juan San Martin Euskaltzendiko itaskaria izan zen, eta arrazoi horregaitik gordetzen dira Euskaltzendiak Gabriel Arestik Juanito San Martineri egindako gutunak, naiz eta gutun batzuk eta gehienak egia esateko oso gutun pertsonalak izan. Bada bateren bat, pixka bat ofizialagoa dena, baina gehien batetan gutunak oso hurbilak dira eta askotan gai pertsonalekin lotuta dagoz. Guteneri hauzten da, momentu batetan Gabriel Arestik arrazoia eman behar dionean Juan San Martini. Dirudienez Juan San Martinek bazuen bere izizen poetikua, Otsalarren ezizena nahiko gordea, ez zuen nahi zabaltzerik, eta Gabriel Arestik ezizen hori zabaldu zuen poema batetan. Eta pixka bat desenkusatu egiten da, esaten dio Juanitori, bueno, bitu, Juan San Martin, zu poeta handia zara, ezaguna izan behar zara, nik esan behar detzu zarala Otsalar. Eta hori poema batetan egiten du. Pixka bat, ontxe Arkaitzek egin duen poemari segida emanez, badago beste poema bat, neurri batetan, aipatzen duena, zeintzuk izan ziren lehengo poetak, eta ze lan egin zuten, eta orain nortzuk diren gaurko poetak eta ze lan egitea tokatzen jaken. Eta poema hortan, Arestik esaten du, gure lana da orain gu, gure ordua da, orain gu, Salvador Garmendia, Mikel Lasa, Dominik Peien, Jose Luis Álvarez Chillardegi, Juan San Martin Otsalar. Eta bertso horrek dirudienez mindu zuen Juan San Martin, eta mindura pixka bat gozatzeko idatzi zion Gabriel Arestik. Bien arteko gutun horietan alde asko ikutzen dira, baina batez ere ikutzen dira proiektu literario importante batzuk. Gehien batetan literaturaz hitz egiten dute, edo behintzat Gabriel Arestik behin eta berriro esaten dio Juan San Martini ze asmo dituen buruan eta nola egin nahi duen lan berak, ezta? Proiektu literarioak dira adibidez, El Bardo antologian atara nahi izan zutena. El Bardo zen momentu hartan Espainia guztirako Bartzelonan egiten zen editorial bat, eta hortarako Arestik nahiko garbi zuen nortzuk nahi zituen antologia hortan. Berak egin nahi zuen antologia oso moderno bat. Eta hor ziran, Mirande, hor zen Arestibera, hor zen Mikel Lasa, Sarasola eta dudarik ez San Martin. Gero, ez da errakuntza bat, baizik eta horrela idatzita jarri behar da. Gabriel Arestik, Juan San Martineri bialtzen dio bere antologia laburra ditutako lana. Ondoren, San Martinek oso berandu, 86an, eganen argitaratuko zuen antologia laburra. Datu ez ezaguna da, baina Donostian Kriselu martxan jarri baino lehenago, edo lehenengo Bilbon jartzen du, baina lurrekin Donostian hasi aurretik, Gabriel Arestik lortu zuen Retanaren garai hartako Euskal Gaietaz ari zen editoriaren laguntza importantea. Eta Kriselu editoriala sortu nahi izan zuen La Gran Enciclopedia Baskaren pean, eta La Gran Enciclopediaren Baskaren diruarekin. Egia da, La Gran Enciclopedia Baskak bere karguan, esan nahi dut Arestiren karguan, utzi zuela nolabait esateko zuzendaritza editoriala. Eta ja oso goiz, 76an Arestik Juan San Martineri idazten dutzonean, ja buruan daka zer argitaratu nahi da ben. Adibidez, Santisteban ditutako gazte baten makina. Gerora, 1979an Euskal Elerti 79 ditutako libruan argitaratuko duena. Teatroarekin benetan buru gogor dago Aresti, berak asko argitaratu nahi dau, Salvador Garmendiaren lan argitaratu nahi dau. Baina ideia asko ditu eta argitaratzeko plan asko. Poemak, noski poema importante bat, poema libro importante bat izango litzateke Juan San Martinen poemen librua, ez?
Horregaitik hor poemak argitaratzea jarri dut, baina da Juan San Martinen poemekin liburu bat egin nahi da, gerora egin ezena. Eta ohar moduan esaten du baita ere, Ramon Cesar Vitoriaren novela berri argitaratuko duela, izten badio, ze badirudi Ramonek ez duela nahi, edo oendikan ezala, beti bezala, ziur egon argitaratu ez argitaratu. Eta gero badira notizia baita ere, ze libru izten zioten alkarri. Eta kasu batetan, Arestik eskatzen dio, Juan San Martineri esaten dio, begira, zu daukazun ere libru bat, eta aldo zunean itzuli mesedez. Libru hori zan, 4 poetas de hoy, antologia importante bat, poesia sozialaren antologia importante bat, eta ez dakit ikusiko den, baina hor dago Hidalgo, Zelaia, Otero eta Jose Hierro, hain zuzen ere Arestiren garaiko irakurketak. Literatura badago, baina badago baita ere aitorpen politikoa eta aitorpen historikoa. Arestik kontatzen dio Juan San Martineri, gutun batetan, nola joan zen Txabi Etxebarrietaren hileta elizkizunetara San Anton parrokira. Nolako zartada izan zuen horrenbeste jente ikusita, eta gutun hortan Arestik kontatzen du, nola aldatuko duen berak bere jarrera. Orain arte pertsona kritiko bat izan da, lumarekin lotuta, eta hortik aurrera esaten du, askoz ere konpromiso politiko eta etiko handiagoa izango duela, konpromiso soziala areagotu egingo duela. Politikaz asko hitz egiten da, eta gutun hori gutun klabea da. Ze gutun hortan Arestik aipatzen du nere ustez, eta egia da Arestiren bizitzarekin komikia egin duenean Larrea Gazteak nik uste dut asmatu egin duela. Arestiren bizitzan badago elementu importante bat, bere pentsakizuna aldatzen duena, eta da Javier Batarritaren heriotza Boluetan, 61. Aste Santuko asteazken santu egunean. Hor daukazuez Javier Batarrita bere emaztearekin. Pixka bat, Javier Batarritaren historia neurri batetan astua da, baina Javier Batarritaetako kide batekin, Madariagarekin, astatu zuen poliziak, eta naiz eta inguratuta izan 59 tiro zil zuten. Arestiren laguna zan, eta Arestik Batarritaren izenean Euskal Tragedia deituriko poema idatzi zuen. Gerora zuzenbide debekatuan sartu zuena, baina bere garaian argitaratu ez zuena, noski. Noski dio, ze zuzenbide debekatua 61 argitaratu nahi izatea benetan oso gai gogorra zen. Adiskideak dira, eta adiskidentza horren aitorpenak dira orain erakutsiko ditudan argazki biak. Hau ezaguna da, Aresti, Juan San Martin bere familiarekin, Melirekin, Nerea, Gurea eta Anderarekin Bermeoko portuan, Juan San Martinek egindako argazki bata, oporretan elkarrekin joateko asmoa behin baino gehiagotan aipatzen du Arestik, baina Arestik galdetzen dio baita ere Juan San Martineri Euskaltzaindian egiten duen lanagaitik. Eta askotan. Eta badago momentu bat berezia dena, 68an, Alfonso Irigoyena ikusten du Bilboko Euskaltzaindiako bolegoa eta idazkari teknikoa izatea, Salamankara ikasten joateko, eta momentu hortan, Arestik gutun bat egiten dio Juan San Martini esanez, ea nolakoa izango den lanpostu hori, ze behar bada berarentzako lanpostu ederra izango dela. Egia esan, gutuna pixka bat gutun neurotikoa da, ze Irigoyenek deitu egin zion Arestiri esanaz, postua ustera joiala eta behar bada Aristirentzako interesgarri izango zala postu hori. Da Arestiare azten da makinatzen eta pentsatzen behar bada ez dakit, azpiko joko bat dagoela Irigoyenen dei horretan, eta orduan galdetzen dio San Martineri zen moduzkoa dan kontu hori. Gabriel Arestik azkenean bere burua eskaintzen dau, beti ere beste inor espada agertzen. Eta 68ko hortan, lanpostu hortarako Jose Luis Lizundia agertu zen. Lizundiak, orain gitxi, gogoratu da zein izan zen bere historia hortan izan zuen papera.
En el año 68 se fue el entonces vicesecretario Alfonso Irigoyen a terminar su carrera en Salamanca y nos dieron la oportunidad de presentarnos a la plaza, muy mal pagada, por cierto. Concurrimos dos, Gabriel Aresti y yo. Ambos teníamos trabajos administrativos. Él era contable y yo secretario del Ayuntamiento de Garay. Aresti escribió una carta de renuncia a mi favor diciendo que aunque andaba regular de trabajo, él era poeta y no se veía en el puesto. En febrero del 69 empecé como vicesecretario y he trabajado en la academia hasta mi jubilación. Egia esan, badirudi Arestik esaten duenean berak ez duela lan hori hartzen. Arazoi ekonomikoak ere zer esan handia izan zuten. Egia esan Arestiari zen lanpostu on baten bila atzaldetan poesia idazteko edo literatura egiteko, eta euskaltzaindiko soldata esateko ezan handia. Irigoyenek kontatzen du, eta ja ohar txiki bat da, 1995 urtean, oraindik urtero 4.000 peseta baino ez nituen irabazten. 4.000 urtean. 1.000 eurista baina askoz ere okerrago. Euskaltzaindian eta kobratzen hasi nintzanean, euskeria ezeres bat bazen ere, hori zan, Resurrección Maria de Azkueri Diputazioko Euskal Kultura Batzarreak gerraurrean ematen zion zifra berbera, beraz, 30 urtetan soldata kongelatuta izan zuten, eta momentu batetan 5.000 peseta hilean ipini zizkidaten sari doblea, paga doblea emonaz gainera. Badirudi arazo ekonomikoa izan zala bai Arestik lan hau ez hartzeko. Eta Bermeon, egun berean hartutako beste argazki bat, Arestiren 3 alabak agertzen dira, neurri batetan berriro frogatzeko San Martinen eta Arestiren arteko adiskidetasun handia egon zala, eta noizbenka atzeden egun batzuetan, alkarrekin familia biak, Juan San Martinen eta Maripazen familia, Aresti eta Meliren familia, alkarrekin egun pasa egiten zuten, kasu honetan Bermion, badira beste argazki batzuk Eibarren. Bueno, hau da, gutuneria hortan agertzen den adiskidearen profil. In memoriam. Zezenaren adarra morratuek hildako poetak. Arbola sustraitik atereak. Lore horrituak. Galburu garanduak. Aberri ezurtuak. Frederico, Mikel, Estebe. Nik orain, diot, balioago duela poetarik tristeenak, Donibaneko Monsieur le Poetu mil batek, Mariaren alaba, edo Josepe, Joane, edo Jakoberen seme guztiek baino. Mungia ez da tristatzen. Granada ezen enteratu. Alicantek beste bat negarrestatzen du. Urtero. Maiatzeko lore iarrak, Frederico. Juan de Yepes, langileen artean, Mikel. Lau haize, Estebe. Zuengatik, ordu oro, gordetzen dut minutu baten isil aldia. Niri tokatzen zaidan egunaren zai. Ya sabes mi paradero. Eskribitzen badeustazu, badakizu non nagoan, infernu labanagoan, deabruaren agoan. Egarrieken duteko daukedaz 1000 elurte, baso bete metal urte, 25 bake urte. Madarikatu ginuan manera ezagunean, jaio ginean egunean ta kantatzen dogunean. Bihotzez maitatu behoten amatxolastana, titia emon eustana, isiltzeko diostana. Egia
Jarikan ezaten hemenen azatrebitzen, alaxenen azerbitzen, eta ditut eskribitzen. Basurtun izan ziraden eroriak alemanak, eriotzea emanak, hilerrira eramanak. Bilbon badagoz bandera, gorri eta beiegiak, alandinoz kulegiak, garela epelegiak. Bilbon ibiltzeagatik enuen galdu Bernikan, orain ez dute zernikan, hil nintzelako Gernikan. Eskribitzen badeuztazu badakizu non nagoan, eskribitzen badeuztazu badakizu non nagoan, infernu labanagoan, deabruaren agoan, infernu labanagoan, deabruaren agoan. Gutun honetan badago baita ere harreman zail eta batzutan irrigarri baten berri. 75ko gabonetan, Gabriel Arestik hartzen du txarteltxo bat, eta txarteltxo horrek esaten du Navidadeak eta Año Nuevoa felicidade kompletuarekin pasatu, Akademi Baskongadako amigoak. Eta nola Akademi Baskongadako amigo guztiei eskenitako gabon zoriona denez, Gabriel Arestik akademiako kideei bialtzen die. Gutuntxua, esanaz, ez dola bakarri berarentzako baizik eta danentzako. Norregoan horren atzean, egia zen ez dut, argazki bat arkitu dut, baina ez izan dut ona ekarri. Horren atzean egoan Mikel Arruza, 1986. Mikel Arruza izan zen gerraurrean Bizkaiko Diputazioko Euskal Itzultzailea, egia zen lehendabiziko estatutuaren euskera itzulpena berak egin zuen, baina Gabriel Arestirekin harreman nahiko saia izan zuen. Ez da askorik ikusten, baina hemen bekalde honetan eskuman daukazue Jado aldizkariaren ale bat, eta Jado zuzenbideaz ari den aldizkari hortan dago Mikel Arruzari buruzko nik aurkitu doan biografiatxo txiki-txikia. Mikel Arruzak Truebaren etxekalte lana ere euskeratu zuen, baina uste gehien batetan ezaguna dela Arestiri esker. Bueno, Imon Sarasolak adibidez orain gitxi azaldu dau, esan dau, idatzi dau, Aresti garai hartan ezagutu genuenok, ondo dakigu, Gabrielek bihotzez gorrotatzen zuela, Mikel Arruza egia, Arrugain, Garbi eta Garbizale Zarra goitizenak erabili zituen euskal idazlea. Bueno, nola sortu zen historia hau? Bueno, historia hasi zen 1972an, ze Mugaldeko herrian eginiko tobera lana Gabriel Arestik argitaratzen duenean, Arruzak gazteleraz kritika gogor bat argitaratzen du La Gaceta del Norte. Maiatzaren 72ko, maiatzaren 13 eta 15. Eta horren ostean usteot Arestik ez ziola parkatu kritika hori. Eta behin eta berriro agertzen da Arruza irribarretzu eta hartaz trufa eginaz agertzen da Arestiren lanetan. Adibidez, 74an, Carmen Holandak eta bere taldeak, edizio miresgarri hori egin zuten, baina 74an Arestik
argitaratu zituen hitzaurre apokrifo bi, esan nahi da berak idatzitakoak dira, baina beste baten izenean argitaratuak, eta horrek biak ez daude Karmelo Landaren edizioan. Hitzaurre apokrifo bat Jurgi Oteizarena da, idatzita dago Jurgi Oteizak idatziko balu bezala, bere lainotxu esan dezagun, naste borrastetxu. Baina bigarren hitzaurrea poema bat da, deitzen da Horri eta Urri, eta firmatzen du, sinatzen du Mikel Arruzak. Garbi dago Mikel Arruzarena ez dela poema hori. Eskainita dago Gabriel Aresti eta Juan San Martin aldizkideei, eta pixka bat euskera mordoioan idatzita dago, inundik inora Arruzak ez luke horrelakorik egingo. Hitzaurre apokrifo hortan adibidez, Arruzak idazten ditu onelako, omen ditu, Arestik idazten ditu, Arruzaren izenean onelako bertsoak. Ilundu zait berriz eguzkia. Errekalde berrin nago orain. Zer ikusten dut hemen alegia? Gizon eta emakume, neska eta muktil, atzerri jentia. Hau alda gure herria. Automobilak ugari, autobusak eta trolebusak aparkatzeko tokirik ez. Problema tremendoa, gure gaurko problema hau. Non aparkotuko ote gera laizter euskaldunak. Baskuentze klaroan ari gera gaur olatu berriko Beatles gazte ulezapalluzeak. Prologortan, 74an, hitzaurre apokrifo hortan, Arestik trufa egiten dutzo Mikel Arruzari. Dirudinez Mikel Arruzak ez zuen oso gogon ezartu Arestiren trufa hori, eta ikusi dozuenez, Arestiren euskera mordoio horren parodia eginez idatzi zuen Gabonak zoriontzeko gutuntxo hori. Dana dela Arestik ez zion parkatu. Arri eta herrin, badago Arruzaren abeipamen bat, eta deitzen du Mikel Gezurra, garbi. Ez dakigu noiz, baina ziurrenik, garbi dago, 62tik 64 Arestik idatzi zuen Arruzaren kontrako, baina oso poema gogor bat, hain zuzen ere aipatzen du Gazeta del Norten egindako artikulu horrek, eta esaten du adibidez, Arrutza jaunak niri lotzeko ekarri zuban kablea, nire burua ebagitzeko militar baten zablea. Ikusten duzuenez, harremanak ez ziren bat ere gozoak. Arri eta herrin aipatzen du, Euskal Komedian aipatzen du. 75an dago Arruzaren kontraatake, kontraeraso txikitsu hori, eta 77an oraindikan Arestik jarraitzen du Arruzaren kontra Euskal Herrian bere bigarren poema libruan. Est ditutako poema batetan aipatzen esaten du Jangoiko jaunak eduki beza Arruza jauna bere glorian. Arruza jaunaren glorian esan nahi dut. Beira fina. Nire herriaren gaineko azala, harria estaltzen duan kolore askotako kristala. Orain argi eta garbi deseginen haut. Kolore askotako kristal engainagarria. Ire gainera argia badator, Austrailikiaren antzean, ire gainean argia badator, etzekiat nolakoa den harria, urdin, hori, gorri, ez diat herria bere egiazko neurrian hartzen. Kristal fina, beira preziatua, airearen kontra ikurrin edo armarri arroa. Arbolatik zintzilikagoen katea, deseginen haut, mailu batekin edo diola
batekin. Euskal Harria. Zerutik erori gabeko harria. Ongi labratua. Maisu, trebe, txit, trebe eta abil batek landua. Oinarri, giltzarri, zimentarria. Adoratzen zaitugu, ezera eroriko. 1000 urte inguru da Euskaldunen artean. Arbolaren itxura emandako harria. Axolagabean landatu indugun, itoginaren azpian, eta urtantak janau, arbola, Euskal Harria. Hirugarren atal batetan euskaltzaindiarekin, euskera dela eta agertutako arazoak agertuko lirateke. 75ean, badago, honek euskaltzaindiko gutunak noizbenkakoak dira, ez dauke lotura garbi bat, egia da euskal ortografiari buruz badagoela olako aritsu bat, baina noizbenkakoak diranez gutun honek, hemen ez dago neurri batetan San Martinen kasuan dagoen batasuna, edo, Arruzaren kasua gutun bakar bat zan, beraz ez dago zer esanik, baina Juan San Martinen kasuan ari loturak dagozen moduan hemen ortografia batuarena ez dago gauzandirik. 75ean agertzen da Arestik euskaltzaindiari bialtzen dion, lehenengo 54 agertu dut lehenago, bakarrik informazioa eskatuz. Baina 75ekoa da, lehenengokoa gorputza duena, eta gutun hortan euskaltzen buruaren proposamen bat egiten du Arestik. Lojendi jaunak, hemen zuen eskerretara daukazuen pertsona horrek, euskaltzen burua zan, diplomatikoa, zuzenbidean aditua, euskaltzen burua presidentzia hori itxi nahi da, eta orduan Arestik inok eskatu barik egiesateko. Eskatzen dau, proposatzen dau, bere ustez zeintzuk izango liratekeen egokiak kargu hori hartzeko. Eta 75ean proposatzen du Luis Villasante. Pentsatzen duelako Luis Villasantek baduela nolabaiteko neutraltasun bat. Ondo eraten dala goikoekin, bekoekin, eskerrekoekin, eskumakoekin, gorriekin, berdeekin. Eta bere proposamena, naiz eta proposamen ofiziala ez den, Arestikor begi argia erakusten du, eta Luis Villasante proposatzen du hortarako. Bigarren gutun luze batetan ortografia kontuak aipatzen ditu. Hau da Juan San Martinari egindako gutun bat, eta hortan Arestik, betiko historia da. Atxeren kontua, Arantzazuko batzarrak behartzen dituen idazleak atxerekin idazten ala ez. Eta hor dago betiko bere protesta ez. Ze esaten duguk atxerekin egin behar omen da, baina besteek jarraitzen dabe errekonkordunarekin, Y-arekin eta idazten ez. Eta orduan, gauza bat ez dago ondo. Eta gizuen mozu, zuek ere jakingo dozue, batuaren alde defentsak egiten ditu, eta Euskal Herria argitaratzen duenean, berak bere ortografia propioa erabiltzen du, batez ere sibilanteekin, TS, TZ, TX idazteko, erabiltzen du eta liburu hori argitaratzen du bere ortografia propioarekin. Gutun hontan, egia esan damua erakusten du Arestik. Ze momentu batetan esaten du Tomas Meaberen alegiak inprentan dituela bere ortografia propio horrekin argitaratzeko prest, baina esaten du zineztezazue, posible izango banu aldatu ingo nuke eta berriro onartuko nuke euskaltzaindiaren ortografia normala. Danadala, damua agertu arren berriro, behin eta berriro azaltzen du, ez diakola ondo iruditzen, H-a ez erabiltzea, ez derrigortzea, eta batez ere ez diakola ondo iruditzen, R-ak eta Y-ak eta ortografia zarra behingoz betiko eskentzea. Euskaltzaindiari beti eskakizun hori egiten dio. Ortografia zahar hori zuzena ez bada debekatu behar da, debekatu, aholkotu edo
Bintzat, arautu behar da eta esan behar da hori ezin dela erabili. 1978an, aipatu dudan gaia izango litzateke, Irigoyenek usten duela idazkaritza teknikua eta azken batetan Lizundiak hartzen duela Arestik esaten duelako momentu batetan ez Lizundiak esaten duen moduan poeta zalako eta zuelako lan hori poeta zalako hartu nahi. Baizik eta Arestik jartzen duen baldintza bakarra da inor ez bada agertzen bere burua eskaintzen duela beti ere soldata duina bada. Baina beste norbait agertu eskero, eta kasu honetan Lizundi agertu zen, berak bere burua retiratu ingo zuela, eta, retiratzen duela, eta jarraitu zuen beste lan batzuk egiten. Berriro dinotzuet pixka bat, hemen gauzak saltoka doaz, eta 1991 urtean, Agora saria ematerako orduan, polemika handi bat sortu zen Euskaltzaindiaren inguruan. 1991an, garai hartako Caja de Ahorros Bizkainak, 75 urte bete zituen, eta, 50 urte bete zituen, eta deitu zuen saiakera lehiaketa bat, Agora saria deitutakoa. Lehiaketa hori, literatura sariketa hori, argitaratu zen dirudienez urtearen hasieran, eta ematekoa zen uda aurretik, baina gauza bat zela eta ez zela, epaia nahiko atzeratu zen irailar arte. Irabazle, 3 lan aurkeztu ziren. Gotxon Barandiaranek ez gaurkuak, eta garai hartakoak. Barandiaranek aurkeztutako lan bat antropologiari buruz, Laballenek aurkeztutako lan bat antzerkiari buruz, eta hemen daukazuen Ibon Sarrazolaren Euskal literaturaren historia, dakizun moduan Euskal literaturaren historia sozial ura. Eta epaimaikoak biltzen diranean, Irigoyen, Aritxelar eta Aresti, erabakitzen dabe Sarrazolari saria ematea. Baina problema bat dago, eta da ordurako, 1991ko irailerako, lana argitaratuta zegoela Lur editorialean, hain zuzen ere Arestiren editorialean. Orduan Irigoyenek planteatu zuen, lana ezala anonimoa, eta orduan epaimaia berriro bildu zen, eta azaroan erabaki zuten, berretsi zuten, erabakia ondo hartua egoala. Garaian aurkeztu zela anonimo, Euskaltzaindiaren erro izan zela, erabakia atzeratzearren, eta orduan erabakia ondo egoala, naiz eta lanagotik argitaratuta zen, edo tartian argitaratuta dagoen lan bati eman. Horrek ekarri zuen dudarik ez Laballenen azarrea, eta egia esateko espedientea, Euskaltzaindia nahiko espediente potoloa da, ze tirabira handiak dagoz, eztabaida handiak dagoz, baina hau da epaimai moduan Euskaltzaindiarekin eta Euskaltzaindiako ondarean Arestiz daukagun azken berria. Hau zen guztia eta eskerrik asko. Kopla gisa zur batzuk neurri nagusian. Nire lagunen erdiak, alferrak eta ordiak, nagi utzean janikan daude, zorriak eta ardiak. Lehen bizia Josepe, biagarrena Jakobe, Paulo Petxiri Martiri eta azkenengoa Estebe. Zerua zabal baledi, jainkoa urrik albedi, komandanteak mandadezala, ta soldadoak obedi. Anarkiaren xea, hil genuen erregea, egun ez dago deklaraturik, inbutuaren legea. Konpainia dizkidean, ederkin atorridean, 7 soldado harturik gaude, eriotzara bidean. Gerra da gauza zakarra, eta
eta benetan zaharra, begietara dakar ugari, dolorea eta negarra. Maitatu nuen laguna, arnotegin ezaguna, hau da fortuna penagarria, pobreok dadukaguna. Hau da fortuna penagarria, pobreok dadukaguna. Eta pixkat luzea da, baina gustatu egiten zaion, eta Aialako konterria. Kantabriako itsasora zoazten urak, Altube, Okendo, Nerbion, Aialako lurra, behin euskalduna, orain lur erdalduna, Urka Bustaizetik Laudiora, garbi ezazue, Orduña ere, Gernikari lotua, garbi ezazue Bizkaia Gaztelatik gordetzen duen lurra, Lezama, Amurrio, Baranbio, Tertanga, Soio, Soioguti, guti ezagutua, Respalditza, Luia Ondo, Artzeniega, Arretez biak, Dubiri, Zareta, Aginaga, ezerrez den lurra. Gizon gaiztoa, hemen ez da entzuten zozoen kantarik. Hemen entzuten da, gizonen biraoa, arnegua, hemen, konterri honetan, Aialako lurrean. Arrastaria, Izarra, Gordelitz, Jantano, Luio, Beotegi, Larrinbe, Delika, gizonak hiltzen eta lapurtzen du. Mesedez ur lasterrak, lehen garbiak, orain zikinak, eraman ezazue itsasora, lur honetan gizon urrikarriak egiten duen horren beste gaiztakeria. Konterri honetan gizonak asko sufritzen du. Lanean ari da gogorrik, apenas etzaten da Andrearekin, erregular irabazten du dirua, fabrikan eta gero soloan makurturik. Prestuki bizi da 20 urtean eta azkenean aire gaizto batek jotzen dio burua eta aita zaharra edo alaba gaztea hiltzen du merke, hain luzaro eta kario, kopetako izerdiarekin mantendu ondoren. Hauek dira hitzak lurrari esaten dizkiodanak, lurrean bizi baita gizona, eta ur lasterrek ez bainaute obeditzen. Altube, Okendo, Nerbion, gizonaren gaizki egina ez duzu erredimitzen, erremeditzen. Aialako lurra, etzerazu Bizkaia, etzerazu Gaztela, Lepoan Orozko, Zabelean Loza, zure buruaren gainean dago Bilbao, Bizkaiko itsasoa hurbil dago 6 legoara, Bizkaiko itsaso bildurtua, Aialako lurra, lur odoldua, Luia Ondo, Laudio, Lezama, Amurrio, Untza, geografia txikia, historia luzea. Askotan ikusi dut hemen, elizatik etxera, fabrikatik solora, tabernatik kalera, Aialako gizon gaiztoa, azkenean Jainkoak barkatuko duena. Eta orain bai bukatzeko, eskerrak Jon eta Bion partez, hurbildu zareten guztioi, harri eta herri. Behin maitatu nituen izenak, ilusio zahar bateko oihartzunak. Oraindik, noizean behin, oso gutxitan bada ere, oraindik, datorkit burura aieroa, zuen bizitza ezela alferretan eskaini. 2 mendetako zeratela, hilda ere nire barrenean alegintzen zeratela. Are oraindik, zuek laurok, Lizardi, Horixe, Lauazeta, Loramendi. Nire barrenean kimatzen zerate, are oraindik. Arrizko herri bat zuen inguruan eta zuek laurok konturatu ere ezineten egin. Baina nik hartu nuen nire eskuetan mailua eta kolpeka iratzarri nuen Kantabriako itsasoa. Hartu nuen nire bezartean biola eta melodiaka liluratu nituen Euskariako mendiak. Zuek nire barrenean, nire baitan anparaturik. Orain, agonia puntu honetan, konprenituko duzue arrizko herri hau. Orain konprenituko duzue herriak dakiena, harriak dirakiena. Bai, harri eta herri, itsasoa eta mendiak, mailu batekin eta biola batekin.
dakit galderarik balego. Bueno, beste gabarik, Arkaitz eta Bion partez. Galdera egin nahi badu norbaitek, oin argita guzti. Argiago. Bueno, bestela eskerrik asko, eta hurrengon arte. Eskerrik asko Urbitzarre.